erakunde zarra da, baina txikia, hola, euskera eta unibertsitatea uztartzeko erakundea da. Euskal Unibertsitatea, hola, euskeraz normaltasun oso funtzionatuko duken unibertsitatea da helburu. Mendi bilabetetara edo aurkeztuko dugu, hori, gradu eta gradu ondoko ofizialak, online eta euskeraz. Gaur jende asko faltan botatzen du, ba, zen udakoa eta barnetegi moduan. Bertan lo egiten zen, orduan batez ere urte askotan Iruñan egon ginen, Ospladetean nuen etxean, eta orduan hoz egon alde batetik lan akademikoa, baina zeuk eta gero zegoen bueno, parranda eta hola, normalean zen San Ferminetatik ondoko bi astetan, eta bueno, erraiko jaietara joaten ginen, eta orduan zegoen unibertsitate tradizionaletan ez dauden bi gauza garrantzitu. Eta zen ikasle irakasle konbibentzia eta nolabait berdintasunean aditzea, eta bestaldetik jakintza arloen arteko harremana. Daukan bere balio nagusia da, bueno, kideak eta daukan sarea. Erreferentzia da unibertsitatean euskeraz aditzen garen ontzat, eta orduan ba, sare hori eskaintzen du ba, gauza askotarako, baina batez ere formazioa antolatzeko, ikerketa proiektuak egiteko, edo bueno, ba, argitaratzeko, datu base batzu dauzkagu, harremanak antolatzeko,